Kaixo, ni Unai Iturriaga naiz eta gaur Miren Amuriza plaza elkarrizketatzeko sortea daukat. Bueno, Miren Amuriza plaza eta parentesi artean jarri beharko bagenu Miren Amuriza plaza zer dan? Zer jarriko genuke parentesi arte horretan? Ez dakit, egia esan batzutan izenarekin berarekin ere nahiko burua uste ukitzen dut, batzutan Miren moduan aurkezten naiz, beste batzuetan Miren naiz koma Amuriza, beste batzutan Miren Amuriza, eta hor sartuta zurrunbilo amaibako batean. Nik uste, eta bizimodu hau daukagun gehientzu hori gertatzen zaigu moduan, eta jardun desberdinetan gabiltzan hori, lekuaren eta momentuaren arabera modu batera edo bestera aurkezten garela. Nik egia da, bertsolari moduan neure burua aurkezteko, ez dudala eduki ez dakit, konplejurik edo nahiko modu naturalean egin izan dudala hori, baina esate baterako idazle moduan idazlean naiz enuke esango edo ez dut esaten ez, gehiago ateratzen zait, idatzi egiten dut edo halako zerbait. Bai, zauna egiten zait kontu hori neuri ere. Eta zeuk esan duzu, bertsolari moduan agertzeko ez daukazula zelako konplejurik, behin baino gehiagotan entzungo zenuen, nola baita esan da, bertsolari izatera kondenatuta zeundela edo zehazkatik jaso duzula hori, baina gauza bada jasotzea eta gero beste bat da aritzea, egotea, irautea, zelan bizi izan duzuk hori, zure bertsolari faseta horretan? Nire kasuan, bertsolaritzan hastea etzan izan erabaki bat, oin bertsotan hasiko naiz. Naiz akordatzen noiz eta zelan eta nun hasi nintzen, zeuk esan duzu ez, oso modu naturalean bizi izan dodan zerbait izan dalako. Erabakia igual bai izan dana, eta nik uste ziklikoki gertatzen zaigula ez bakarri bertsotan baizik eta ez, sorkuntza munduan gabiltzan danoi, hor gorak eta berak egoten dira eta ziklikoki erabaki beharra jarraitzea, ez da ni bertsotan jarraitu nahi dut. Uste dut nik egin dudan akatsetako bat izan dela bai bertsoari eta idazletzarekin ere uste dut gertatu zaidala, apur bat izatetik lotzera ez, hau da, nik bertsolaria izan nahi dut, idazlea izan nahi dut, eta izate hori elikatzea hoxe da ez, askotan pasatzen dugu denbora, hori, ente horri jaten ematen eta zer egin behar dut bertsolaria izateko, nola agertu behar naiz idazlea izateko, izan, eta ez hainbeste egitean. Nik bertsotan egin nahi dut edo idatzi egin nahi dut, eta orduan izatearekin kateatzen garenean, edo niri behintzat ala gertatu zaitez, askotan espektatibak sartzen dira jokoan, proiekzioak, idealizazio bat, jardunarena, bizimoduarena, eta hor sartzen zaren neurrian ikusten zoaz ez, gauzak ez direla zuk nahi edo pentsatu dituzun bezalakoak ez. Orduan, nioen pixkate bueltako fase horretan nago, esanaz nik bertsotan egin nahi dudala eta idatzi nahi dudala, baina, apur bat dimentsio terrenalago batetik eta egitetik eta, larregi ez proiektatzen saiatzen. Eta zelan bizitzen dira momentu horiek, ez? Krisi edo ez dakit nola esan ez, aipatu duzu bertsotan adibidez, edo baita idazletzan ere, autu bat edo izan nahi bat dago eta momentu baten behar bada izan nahi horren aurrean
horma bat dago, eta atzera egiteko gogoa ere badago, baina ez dago batzutan baita ere atzera egin ezina, edo hau ez panaiz, zer izango naiz? Bai, eta, idazletzarekin ez gertatu hainbeste, hasi berri nagoelako, baina bertsoarekin askotan, askotan pentsatzen dut. Ni bertso eskolan jarraitu beharrean jarraitu izan banu pinturan edo soinuan, edo ez batean ez bestean, baina, nik uste danok egiten diogun galdera eternoa dela hori geure buruari, egiten duguna zenbateraino da geuk aukeratua eta zenbateraino bideak pixkat markatu diguna. Nik uste dut, bietatik izango dela, nire kasuan gero, eta nik uste, eta zeuk ere honetatik badakizu zerbait, gero hor nahazten danean zure pasiozko jardun hori bizibide bihurtzen danean, horrek abantaila handi asko ditu eta ni privilegio duna sentitzen naiz, denbora askoan zehar oso gustoko ditudan jardun batzutatik bizimodua atara ahal izan dudalako, ez? Baina gero era berean bizimodua edo soldata bat atera beharretik jardun horretara lotzen zarenean, itomen abe izan daiteke askotan, ez? Edo lana ez datorrelako, edo lana badatorrelako, baina ez zarelakoari nahi zenuken moduan errenditzen, orduan, bihurtzen da niretzako behintzat ito samarra izan den zirkuito bat, ez? Momentu batean asko eman didana, baina orain pixkatxo bat, ez? Hortik askatu edo, bizimodua ateratzeko beste bide batzuk ere eskura ditudanetik apur bat libreago bizi dudana. Eta bertsogintzarekin jarraituz, norberaren estuasun horietatik aparte, zuretzako sorkuntzarako, jardunerako, ibiltzeko, joan etorrirako, gune eroso bat da. Bertsogintza, hau esaten dut, idazletzan, azken baten norberak individualki, bere etxean, bere tokian egiten duen gauza badalako, baina ez da bertsolaritzaren kasu, ez? Interakzioa asko handiagoa da, bai ogibide edo jardunkideekin, publikoarekin, zuretzako eremu eroso bat da? Niretzako, etxe da. Hometan jolasten biltzen ginean da eskilaratxo batera igo, eta esaten genuen, etxe, hemen ezin oso harrapau. Niretzako momentu honetan, bada etxe, bertsolaritza, eta eman dizkite gauza asko, eta neu ere prest nago berari emateko, ez? Nik uste du, danok bizizaten ditugula, ez? Fase desberdinak, askotan harremanekin eta gertatzen den moduan, ez? Batzutan urrago zaude, beste batzutan urrago, batzutan maite dozu, beste batzutan gorroto dozu. Baina, niretzako, eta batez ere azken urteotan, taldetasunean bertsolaritza bizitzen hasi nintzenetik, nire kasuan igual pixka berandutxoago, ez? Hasieran bertso eskolan hasi ginenean geneukan taldetxoa, baina gero hor nera bezaro, plazarako lehenengo urteetako saltotxo hori nahiko bakarrik edo neure airera egin nuen, da gero, ez? Egin nuen taldea, orduan alde batetik, ez? Belaunaldi arteko kate horretan, ez? Zurekin gaur eduki dezakedan elkarrizketa edo konplizitatea hemen, edo saio batera goazenean kotxean, edo era berean gero, ez? Bertso eskolako gazteagoekin daukagun segida edo harreman hori, orduan kate horren parte sentitzeko sortea daukat, eta gero era berean bertsokide askorekin laguntasun harremanak sortzeko aukera eduki dugu, plazatik harago doazenak, ez? Eta nik uste dute bertsoa den etxe horren barruan feminismoa izan dela, ez? Etxe horretako egongela, biltokia, aukera eman diguna gutako askori, egoteko, pentsatzeko, jarduteko, sentitzeko, ez bakarrik bertsogintzari eta guzkion gauzei buruz, baizik bizitzaz, ez? Orduan,
eta egon gela horretara heldu aurretik gogorragoa izan da, ibilera hori, edo alde horretatik sentitu zara inoiz, ez dakit, nola esan, ez ondo tratatua, edo etxe horretako beste gela batzutan. Ni egia esan, generalean gauzetara, edo ondorioetara, hobeto esan, nahiko berandu iristen naiz bizitzan. Ez? Eta orduan, hemen ere, eta nik uste danoi gertatzen zaigula, ez? Denporagarrenera eta heldutasunarekin eta distantziarekin, ez? Analizatzen dituzunean gauza batzu, beste irakurketa batzuk egiten dituzu, ez? Ni munduan nahiko modu ingenuoan da, inuzentean mobidu naiz, eta bertso munduan ere bai. Orduan, nik lehenengo urte haietako eta gerokoak ere oroitzapen asko dauzkat, deseroso sentiarazi nautenak, itota sentiarazi nautenak, baina momentuan, anekdota desagradabletzat, ez? Hor katalogatzen nituen, da hor gordetzen nituen, eta gerora egin ahal izan dut irakurketa bat, eta kidei esker ere, zer dagoen horren guztiaren atzean, ez? Zer dagoen 18-19 urteko neska bat saio batetik etxera negarrez bueltatzearen atzean, edo, ez? Denborarekin egin dudan irakurketa bat izan da. Eta orain, ez, gazteagoekin elkartzen garenean, eta ikusten ditudanean eurek gauza batzuetan guk euki genituen burua uste asko ez dituztela eukiko, alde batetik hori, zerbaitetan bagabiltza ondo, eta era berean, beste gauza askotan berdin katramilatuta ikusten ditugunean, pentsatzen dugu, oraindik hemen lan asko daukagu egiteko. Baina egon gelako atea zabali dago, ja. Duda barik. Lehen aipatutako horren, ez. Batek pentsa lezake bertsolari handi baten eta bertsolaritza irakaslearen semea edo alaba bertsolari izatera kondenatuta dagoela. Baina justu kontrakoa ere, ez litzateke hain arraroa izango. Hau da, bertsolaritza guztiz baztertzea. Xabier Amurizaren eta Arantza Plazaren alaba bertsolaria suertatu da. Eta gurasoak direnak izan da ere, Miren Amuriza Plaza badanor. Euskal filologia ikasi zuen eta bertsotan egitea ez ezik, idaztea ere beti maite izan du. Haur literaturan ipuin ugari argitaratu ditu, eta prentxarako iritzi zutabeak ere idazten ditu. Helduentzako narrazioan berriz, liburu bakarra du oraingoz, Basa. Igartza literatura sorkuntzarako beka irabazi zuen Paperezko txoriak novela proiektua, eta hura da Basaren hasia. Elkarrizketetan aitortu duenez, novelaren izen aldaketa Miren Amurizak berak izandako aldaketarekin lotuta dago. Ez baitzegoen leku berean proiektua aurkeztu zuenean eta novela idatzi zuenean. Horren adierazle da izenburua hitz bakarrarekin idaztea. Trinkoa izan behar zuen. Novelaren beraren idazketa estiloa eta istorioa bezala. Trinkoa eta zuzena. Basa zergatik aukeratu zuen berriz, sarreran adierazten du hiztegiak dakartzan bi adieren berri ematen baitu. Irakurlea kokatzeko asmoz. Batetik, Basa izen ondoa da. Eta salbaia, menderakaitza, domestikatu gabea, violentoa esan nahi du. Bestetik, izena ere bada eta loia, lokatza esan nahi du. Bietatik dute bai protagonista nagusiak, Sabinak, bai giroak, desagertzen ari den baserri munduan kokatu baitu istorioa. Amurizaren esanean, animaliatik eraiki nahi izan du pertsonaia. Basurde batekin alderatu du. Ezin dena, gauez, ikusmen ona duena, giza jendearekiko kontaktua saihesten duena. Eraso egiten diotela sentitzen duenean, oldartzen dena. Irakurleek eta kritikariek harrera ezin hobea egin diote lehen novela horri, eta baliteke ez izatea azkena. Bertsobetzarekin lotuta baita, baina, zeuk esango duzu, beste jauzi bat edo beste esparru bate landuz, gorria ikuskizunarekin ibili zara. Flamenkoa, dantza, bertso laritza edo bertso idatziak
zuk esan duzu, uztartuz, zer izan da esperientzia hori, elkarren ondoan egindako gauza bat, elkarrekin egindako gauza bat, elkarren gana urtu den zerbait, ze irakurketa egiten duzu, edo oraindik horra iritsi gabe zaude esan duzu moduan denbora behar izaten duzulako. Bueno, gorria izan da, hoxe, asko bat abiok elkartu ginenetik eta ontxez, azkeneko saioak egin ditugunera, urtebiko prozesu bat izan da, ikasketa prozesu potente bat izan da niretzat, eta egia esan, uste nuena baino desente gatxagoa egin zaidana, ez? Beste gauza askotan lez, honetan ere sartu nintzelako, ingenuidade horretatik, eta ederto, egingo dugu, eta txalotxo batzuk, eta musika purtxo bat, eta koplatxo batzuk, eta hau, ijiaja, baina, alde batetik izan da ikasketa, askoaren, kasu honetan jardunaren inguruan, flamenkoa, dantza, musika, eta horratzean dagoen dana. Eta beste alde batetik, hori ez, bertsolaritzaz ezer ez dakien persona bati guk egiten duguna eta gure funtzionamentua esplikatzeko moduak bilatu beharra, ez? Orduan horretarako aparatua guztiz desmontatu, ez? Behar izan dut momentu askotan saltzeko, ez? Berari eta gero aprobak egiten joan eta ikusten joan. Eta gero oholtzaratzea hori, ez? Ni pentsatzen nuen, ni bakit horregoten, ez? Baina... Beste leku bada. Beste leku bat. Ez dauka zer ikusirik bertsoetako ohiko jarduna eta horrek. Ez. Eta nik uste dut askotan bertsolariok ere badaukagula zer hori, ez? Guk hainbeste, ez? Guk aldarrikatzen dugunez, gure soiltasun hori, eta guk ezer barik, ez? Sortzen ditu gure txispak eta, ez? Sobriedade hori, eta baina gero asko kostatzen zaigula, ez? Geure registrotik atera, eta, batzutan, zu holtza batera, estilo honetako ikuskizun batekin basoaz, ena ez hasiko ni dantzan ez da gutxiago ere, baina ahalegintxo bat eskatzen du, ez? Eta, ni neure karratutasunetik kosta zitzaidan pixkat hortik irtetea, ez? Baina, batez ere, eta la dudana, eta pixkatez, lehen esan dizudanerekin lotuta, batez ere askoarekin, berarekin lan egitea, ez? Askoa, kaleko dantzari batea izan da urte askoan zehar, ikastaroak ematetik, arek bai atera behar izan duela aurrera bere jarduna, ez? Guk ere bai, baina gu nolabait esateko, gu egitura baten barruan gaude, ez? Ez dakit, hor dago bertsozale elkartea, hor dago edozein herritako elkarte, batzorde, nahiko antolatua, ez? Eta ikustea berak nola ateratzen duen hori, eta batez ere nola berak, ez? Nik esan dizudana, ez? Lehen ni igual izate batetik, ez? Abiatu izan nahi zen askotan, bera egitetik abiatzen da, ez? Eta dantzan egin nahi dut, eta berdin zait gaba den, eguna den, kalean gauden, edurra dagoen edo berrogei gradunik egin nahi dut, eta hori jaso dut beragandik hori egitetik eta gaur eta hemen aritzea. Beraz, elkartze horrek ikasketa moduan balio izan dizu baita ere, ez? Ezagutzeko beste... Ez bakarrik beste disiplina bat ez badaz, disiplina horren bitartez igual nola heldu munduari, nahiz eta bere ez dakit, gasteiztarra da, ez da? Eta zu berriztarra eta gasteizta berriz ez daude hain urrun, baina badira bi mundu, ez da? Bai, bi selba dira. Eta askotan ez, gurea selba zelakoan, baina beste batzuen selban sasi handiagoak daude gurean baino, bai. Eta orain, miren guztiz aldatuz, ez? Baina bertzogintza edo bertsolaritzaren unibertsoa pixkat albora utzita, lehen aipatu duzu idazletza, ez da? Azkenengo urteetan, basabiltza eremu horretan, alde batetik, ez dakit lehenengo pausua den, baina kasetaritzan edo berrian zeure eguneroko zutabearekin, eta gero baita aur literaturan aritu zara, eta gero nolabait ere zure novela argitaratu duzu, ez da?
beti galdetzen da, aurreko jardun, aipatu duguna aurreko jardun horrek zertan lagundu dizun, edo oztopo bat izan baldin bada, momentu konkretu baten gero idazten hasi zarenean, ez? Bai, uste dut nahiko modu naturalean, ez, egin dudala, ez, harri batetik besterako, ez, salto txodun, ez, bide hori. Ezertan lagundu barit, bertsolaritzak, bueno, hizkuntzarekin jolasten, hizkuntzaren ezagutza, bueno, ez, artefaktua manipulatzeko, ez, soltura handia eman dite bertsolaritzak. Eta, bueno, gero, pentsatzen dut horrek, ez, segurazki konturatu barik, baina lagunduko zidala asko idaztean. Eta, bueno, gero, literaturan diferentea da, ez? Baina, esate baterako, zutabegintzan ere, bueno, hor, ezer bada funtzeskoa da, ez? Oso, aktualitateari lotuta egotea, ez? Etengabe egon behar zara, ez? Informazioa jasotzen, prozesatzen, eta iritzi kritiko samar bat eraikitzen. Orduan, nik uste dut, bertsolaritzan entrenatzen garela horretan, hasten garenetik, ez? Orduan, bueno, mekanismo horiek ja martxan edukita, bueno, bestela, ez, egiten da. Zera. Baina, novela bat idaztea beste kontu bat da, eta kasu honetan gainera, zeure burua aurkeztu zenuen, beka batera, gero basa izango zen novela hori idazteko, ez? Zergatik, beka baten bila, eta zertarako. Epe bat eukitzeko, adibidez, bueno, lasaiago idatzi izateko baita ere, zergatik. Zergatik ez, zeure erara landu eta publikatu. Bai, hor bi erantzun leudeke, ez da, A erantzuna da eta parte bat egia da, ez, baina, bueno, nik ja basa buruan bekara aurkeztu baino desente lehena batik nerabile, da idatzita ere baneukan zeo zer, baina, bueno, ez, ja nunbaitera entregatzeak eta epe bat eukitzeak eta plataformatxo bat gero, ez, funtzionatzen badu, lagunduko dizuna, ez, desente hasierako bide hori egiten, bueno, ez, badira, bueno, aliziente batzuk dira, eta, bueno, horregatik egin nuen neurri batean, baina gero beherantzuna ere badago, eta honetan ere beste guztian lez nahiko modu inkontzientean, nik ikusten nuen, nire ingurukoek zer egin dute, nola hasi dira? Igartzatik, ere bai. Birritan pentsatu gabe, ez, edo, bueno, ez, nire belaunaldikide edo adinkideak, baina, bueno, pixkat erreferenteak ziren anietzako, ez, hor zebiltzanak, Danel, Euxu, Katxal, inoz, hemendik hasi ziren, hor dago atea, neu ere hortik zertuko naiz. Esango zuen baten batek edo entzungo zenuen behin baino gehiagotan, ez? Beste bertsolari bat, hemen, literaturan. Entzun izan duzu, zer sentitzen duzu, edo alakorik entzuterakoan? Bai, ez beharroa da neuri zuzenean, baina, bueno, ez, nik uste, bueno, gutaz dagoen pertzepzioa sektore batzutan, izan daitekela hori, ez. Bueno, niri ez dite bereziki pixatu, ez, zein diogu gupa, ez, abila bagara bertzotan, eta idazten ere badakigu, eta ilustratzen badakigu, edo kantatzen edo, ez. Bueno, denontzako dago lekutxo bat, ez. Bueno, niri ez dite burua uste berezirik eman horrek. Egia da igual, ez, eta aspaldion beste modu baten begiratzen diodala edo kontuari, gertatu zaidalako, ez, bertzotan ointxe, ez, azten ari direnekin eta egotea, eta hauekin berdin, ez, bertzotan oso ona dira, idatzi ere egiten dute, edo antzerkia, edo ilustratu, edo gauza pilo bat egiten dituzte, ez, eta kezkatu nago apur bat, perzibitu diedalako
ardura hori esatea lez, eske, jo, orain, bertzotan bakarrik egitea ere, igual ez da nahikoa, ez? Egin behar duzu bertzotan edo eta zutabeak idatzi, edo bertzotan da poema liburu batetara, edo bertzotan da ez dakiz ez? Nolabait ez, unibertsitatean eta gertatzen da bezala, ez? Orain doble gradua egin behar duzu, eta horrek zepentsatua eman dit aspaldi honez, egia da batez ere igual, bertsolariak ez, beti izan gara polifazetikoak, gu orain ez, nire belaunaldian eta batez ere neskak, denok eduki dugu hanka bertsolaritzan eta hanka bat beste gauza baten eta horrek, zer proiektatzen dugu guk ere, ez, atzetik datozenen ganako. Eta gero horren behaldea ere bai, ez, behar bada gure bada ez bada ate asko zabalik eukitzearen horren atzean, beldur bat ere badago, ez? Uste dute mutilen edo gizonen kasuan asko konpleju gutxiagorekin ematen dutela pausu hori, liburu bat idatzi eta idazlea naiz esatekoa edo bertsolaria naiz eta guk bada espada, ez? Nola hain sartuta daukagun baita ere ordezkagarriak garela, ez? Elkarrekin, bada espada bertzotan egin gu, baina bada espada hemendik ere zabalduko du beste bidetxo bat eta idatzi eta ez, apustu hori egitea, zergatik gustatzen zaigun hainbeste, ez da kasualidadea. Horrekin lotuta hau da nire pertzepzioa eta ez dakit konpartitzen duzun, baina kritika hori nik lehen aipatutakoa entzuten dalako, ez? Baina nik irudipena daukat nerabe batek, euskaldun batek, kasunetan euskarazko jarduna dalako, hizkuntzarekin nolabaiteko gustu, afinidade, jolasteko gogo zera bat daukanak. Hau da, hau ez ote den gertatzen, azken baten bertso eskola bat delako nolabait ere herri askotan egituratuta dagoen eremu bakarra, hizkuntzarekin zerbait sortzeko gogoa daukanak jo dezaken ate bakarra, ez ote datorren hortik baita ere, ez? Bai, guztiz ados. Horretan, ez, bertso gintzan ibili den jende oso argiak eduki du begia eta jaso ditu eta zaindu gaitu eta ditugu, ez? Hor daudenak, ni akordatzen naiz basa argitaratu nuenean da berrizko estankoan jarri zuten eskaparatean da ni lehenengo aldiz pasatu nintzen handik eta esan nuen, ni lehenengo berriztarra liburu bat daukana hor estankoan, ez? Baina gara ez zara petzatzen eta ni zergatik nago ni hor eta zergatik beste batzuk ez? Ze guk eskolan, eskolako ipuin lehiaketetan, urtero egiten zen lehiaketa bat, egoten ziren gela bakoitzeko gutxienez bi saritu. Bider 10 maila, bider 20 urte, zenba jente egondan horrez, errota horretan, idaztearekiko, literaturarekiko, gehitxo gaude gutxiago, baina gustua eduki duena, ez? Eta ni akordatzen naiz, sasoiaretan nire gelakoak, ez? Asko fubitorata joaten zirenak, behin da barriro esate zuten, ez? Ojeadoreak etorri dira Ibartik edo ez dakin nondik edo bestetik edo... Eta kirolean esate baterako, ez? Begi hori eduki dute. Non dago hizkuntzarekiko zaletasuna daukan ume multzo horren gainean dagoen jendea, ez? Bertso eskolan, baina hortik aparte gutxi. Ez bakarrik, eta esango nuke ez bakarrik hizkuntza, sormenarekin. Orokorrean, ez? Bai, eta adin batetik aurrera gainera, unibertso guzti hori, ez da prescindiblea bihurtzen. Gero, jolastu duguneikoa gozen goza garrantzitsuetara. Bai. Miren Amuritza Plaza. Askok bertsolaritzatik ezagutuko dute, baina Mirenek ekarpen oso interesgarriak egin ditu beste alor askotan ere, esate baterako kazetaritzan edo literaturan. Eta ekarpen interesgarriak egin dituela diot, Miren badelako pertsona bat oso azkarra izateaz gain, oso langilea ere badena, oso kritikoa bere buruarekiko bezainbeste bere inguruarekiko eta exigentzia maila altukoa. Eta horregatik, bere lanetan nabari da hitz bakoitzaren atzean badagola ariketa kontziente bat, hitz hori zalantzan jarri, hitz hori deseraiki, aztertu eta proposa den erabakitzeko. Eta hitza diodan bezala, esan nezake esaldia, esan nezake gaia,
gaiari begiratzeko lekua, begiratzeko modua, edo lan horretan aurki daitekeen zehaztasun txiki oro. Eta horregatik esango nuke bere lanetan, badagoela aberastasun handia, eztegietan, baliabidetan, badagoela errealismotik asko, testuingurua, pertsonaiak eta lekuak ezaugarritzeko abilezia horren ondorioz, eta badagoela asko literaturatik ere, formari garrantzia handia ematen diolako. Eta hori guztia egiten du gainera, irakorlearengana ailegatu eta harengan arrastoa usteko gaitasunarekin. Horregatik esango nuke oso kontuan hartzeko moduko idazle batela. Itoginaren jarioak bekokia tantakatu orduko hitzartu da Sabina. Burua albo baterantz apartatu eta hantxe geratu da, begiak zabal, oazalari eskubiekin oratuta. Erreka kontran enbor bat arrastatu guran dabilela, umetxo bat ikusi du guretan. Gero ahate zuri batzuk, gero umea atzera ere. Eta ahateek txikia inguratu, mokokatu, jan diotelako bihotzaldiarekin esnatu da. Lurreman behar nion koitaduari. Umeki bat galdu baitzuen, Karmele izan eta urte pare batera. Artean zoroan zebilela, odol parrastadatxoa igarri zuen iztaietan behera, eta harin-harinka etxeratu zen. Esku batekin aitzurrari eta bestearekin zabelari helduta. Deitu amamari, agindu zuen Ester Alejandraren bila. Ordea, ura iritsi zenerako, isuria zuen esku horbeteko fetua. Kotoitan bildu, eta komunetik behera botararazi zion amaginarrebak. Eta total hilda egon espada, zer? Hilda egonda, Sabina, hilda jaio da hori ume hori. Hilda jaio zela, hilda jaio. Altzerrekako oheak basuegiak ziren eskero, Errotabarriko obradoreko mahaian toaia zahar batzuen gainean etzanarazita arraspatu zion umetokia medikuak. Aborto bat izan duzu, ziotzon, koiara lusanga bati odol arrastoak garbituaz bat. Baina zaude tranquil, gaztea zara oraindik eta jaungoikoak nahi badu, ume bat hiltzen bada, hilda dago jaungoikoare, erantzun zion medikuari. Gauza garrantzitsuetara etorrita berriz, basa aipatu duzu, eta, esan duzu, lehendik barruan zenuken historio bat dela, nik oso gustora irakurri duan historia, baina bitxia, ezakit hau, behintzat, aria lusatzeko, ez da, idazle gazte baten lehenengo novela, emakume, zahar, uniberso rural batean bizi den persona nagusi bati buruzko historio bat. Esango nuke igual, hori ez, historioa baino nik uniberso hori neukala eta daukadala barruan. Ni hor bizi naiz, nagoen lekuan nagoela. Hori da nire barne mundua, ez da. Egia da gero eta gero jente asko hori ez galdera hori egin ditez, zelan ez, hori ez, idazle gazte bat eta Andra, adineko Andra batekin zera hori. Nik alaba bakarra izanik eta uniberso horretan bizi izan da. Zuk uniberso hori bizi izan duzu? Bai. Nik uniberso horretan denbora asko pasatu dut bakarrik eta denbora asko pasatu dut helduekin eta zarrekin. Orduan, ni 7 urterekin atzo sartxu bat nintzen. Eta orduan, nik uste bizitzako beste bizipen askorekin gertatzen zaigun lez, ez? Umetan zuk bizi dozu eta gordetzen dituzu horrez, azpi-azpiko geruza baten, eta hor geratzen zaizkizu, gero momentu baten, urruntzen zara hortik, ahaztutzat, ez? Ematen dituzu eta denbora garrenera heltzen zara eta marea, ez? Azten da jeisten eta, ez? Bajatzen denean horrazten dira agertzen harriak eta gauzak eta denborak eta bide horretan eginiko ikasketak ematen dizu gaitasuna irakurketa bat egiteko, ez? Hor dagoenaren inguruan eta niri pixkat hori gertatu zitzaidan, ez? Nik esperientzi batzuk neuzkan nire uniberso horretako adineko Andrekin eukinituenak, etxekuekin, auzokoekin, eta iruditzen zitzaidan hor bazegoela ez historia bat, temperamentu bat, kontagarria sana, izan zitekena identifikagarria, ez? Beste askorentzat eta niri halako zirrara sortzen bazidan, igual beste batzuei ere
sortuko ziena, ez da, eta orduan bueno, hortik. Uniberso bat da, baina uniberso hori deskribatzeko hizkuntza behar da, eta behar bada lehen aipatu duzun 7 urteko atzo txiki horren zera hortan egongo da, arnamuina edo nalako, baina ni harritu eta plazerrez irakurri doana da, hizkuntzaren zehaztasun hori, ez da? Nik irakurtzen dut hori eta uniberso hori nolabait ez zait erabat ez ezaguna egiten. Nik ez daukat tresnarik hori horrela deskribatzeko, ez? Uste badagoela hizkuntza, uniberso horren baitako hitzak eurek ja bakarrik hori deskribatzen dutenak, gero badago zehaztasun handia, badago zentzumenen presentzia, oso sensoriala da baita, hori gauza bada hori sentitzeko gai izatea, eta beste bat hori adierazteko gai izatea. Hizkuntza guzti hori, zehaztasun hori, barruan egon da, asko landu beharreko prozesu bat izan da. Alegina egin nuen, hala izan zedin, ez? Hoxe, zentzumenetatik sartuko zen liburu bat izan zedin, hor ez dago historio luze bat, ez dago trama korapilatzu bat, ez dago, ez da inizelako misterio bat. Orduan, hizkuntza iruditzen zitzaidan modu bat zala, ez bakarrik, zuk esan duzuna, ez bakarrik hor dagoena izendatzeko, baizik eta nolabait soinu bandaren funtzioa ere betetzen zuen niretzako hizkuntzak, ez? Niretzako liburuan agertzen diren hitz asko, esakera asko, eta agertzen ez direna beste hainbat, ez? Nik entzuten ditut hitz horiek edo askotan, ez? Irakurtzen ditut taka bata bestearen atzetik, eta niretzako musika horrek ja eroaten nau leku eta momentu eta uniberso jakin batera, ez? Orduan, soinu bandaren funtzioa betetzen du. Beste liburu bat idatziko banu, hemen, Bilbon kokatua, San Frantziskon edo Indautxun berdin zait, enioke musika hori jarriko. Baina kontatzen ari nintzen, ez, uniberso hori batzeko, hoize zen etortzen zitzaidan musika, eta etortzetik aparte jakina landu nuena, ez, eskatzen zuelako nik uste liburuak, eta gero, eta batez ere, plazer handia ematen didalako, ez, hori, hizkuntzaren lanketa hori arkatze punta zorrotzarekin egiteak. Eta horretarako, edo, sorkuntzarako esan nahi dut, gero galdetuko dizut, zer, besterik badokezun esku artean, baina, eta zer irakurtzen du Mirenek, edo, eta idazten du bitartean irakurtzen du, traba egiten dio, zertarako erabiltzen du irakurketa? Egia esan, nik uste ez, liburu bat egitearen prozesuan, ez, fase asko daude, baina, ez, bi nagusiak edo niretzako behintzat ez, bereizte aldera bat da, ez, idaztearen aurre fase hori, ez, nolabait jasotzen ari zaren fase hori, ero erreferentzia bila ari zarena, nik fase horretan nagoenean, irakurtzen dute pilo bat. Gero ja, idazteari emanda nagoenean, hor igual ja gutxiago, ez? Ez dakit, ematen du 40 liburu idatzi ditu dela, eta bakarra idatzi dut, eta ez dakit urrengoan zelan egingo dudan, ez? Baina basarekin, gertatzen zitzaidan ja igual, saturatuta, ez, bezala neukela burua, hor letra asko, berba asko, eta ez, atzera berba asko dune horri zabaltzeak zera ematen zidan, ez, baina aurre fase horretan, irakurtzen dut asko, eta, bestela ere, ez, ointxe, oin eskuartean daukate La Poda izeneko liburu bat, Laura Bitirena, nuen ezagutzen autorea, eta da, bitu ez, oso basaren unibersoarekin ere lotuta neskato bat, nerabe bat, etxe desegituratu samar batean bizidana, eta hartu eta basora joaten da bizitzera, eta handabil, egiten du bere txabola, eta hor nago, liluratuta nago liburuarekin, da ez dakidan liburu hori edolako bat idaztea gustatuko litzaidakelako, edo neskato hori izatea gustatuko litzaidakelako, basoan, txabola baten... Ontzak mendira eta miren basora. Ni laguna egiten zaten dira brometan askotan, baina ni oso askonarra danaz.
Hantxe. Uniberso horretan eroso sentitzen zara. Bai. Eta badakozu buruan besterik egidazteko asmo hori ari zara, zerbaitetan? Bai, harinaz, ja, hortxe Aste Santu partean hasi nintzen ja, tripan aspalditik nerabilen, baina, Aste Santuan ekarri nuen burura, eta oin ja, udarekin hasi naiz paperera ekartzen, eta, baspa ez dute aldez aurretik ez errandirik esaten, ze basarekin beste, ikasi nuen beste gauzetako bat, eta, paltasun lesio ikaragarri bat izan zen, hori ez, hasieran, izate horretatik, eta oin idazlearenak egiten hasiko naiz, da egingo dut alako eta bestelako liburu bat, eta gero konturatzea, ez, idazten hasi eta konturatzea egin nahi nuena eta egin nezakeena, urrun xamar zeudela, ez, orduan, boen gehiago noa txikika, eta bailtzen naizen lekura arte. Eta hau azkenengo galdera moduan edo, igual potologia da, baina hori guzti hori zertarako? Ez? Idatzi, zure bertso jarduna, zuk zentzu ikusten diozu, egiten diozu norri, baldin badauka, dena lotzen duen zerbait. Nik uste, alde batetik hori ez, lehen esan dizudana, orain banago momentu baten, askoz momentu terrenalagoan, eta saio bat daukat, saio horretan gozatuko dut, eta saiatuko naiz, zertxu aportatzen. Idatzi egin nahi dut, ez dakizelan esan, uste dut, nire izatearekin, ni atzo sartxo ura nintzenetik, nire zirkustantziengatik edo gero igual neu bilatu dalako ere bai, denbora asko pasatu dute bakarrik eta obserbazioan eta kontemplatzen eta orduan, idaztea batez ere bada gorputzaldi bat, on handia egiten didana, ez? Denbora ematen didalako ikusitako guzti hori astiro lixeritzeko eta astiro etaratzen joateko eta birziklatzen joateko, ez? Hor dauden, ez? Pentsakizun eta sentimentu guzti horiek, ez? Eta, behin hori eginda, ez? Ekarpentxoren bat egin alba dute, esaten ari naizenetik edo, irakurleari eskuetan, ez? Jartzen didan horretatik, listo, baina... Gu geratuko gara, lixerik eta horren ondorena, irakurtzeko aukera daukagun, eta, suertez plazan topo egiteko aukera bat daukagun, ez? Hor jarrituko dugu. Eskerrik asko Miren, plazer bat izan da zurekin solasalditxo hau partekatzea, eta espero dut agendaren gustagarri ere izango dela. Zeuri, eskerrik asko, unai barriketaldi honegatik, eta elkarrizkatearekin jarraitzeko, Jon Arretxerekin babestu honelako solasaldi bat egiteko aukera izango dugu laster.